Bueno, hasingo gea, arratsaldeon guztioi, hasingo gea plenoarekin, ze dagoeneko ordua da, 6:30 dira, eta denak hemen gaude, así que, bueno, ongi etorri publikoan zaudetenei, eta hasiera emango diogu gaurko plenoari. Eta hasteko, beti bezala, ohi bezala, 2024ko maiatzaren 28ko ohiko bilkurari dagokion akta irakurri, eta egoki bada onartzea. Tokatzen da, ez dakite zera mailaren batek zerbait daukan esateko, talderen batek, ados onartuta geratzen da akta. Bigarren puntua da ondorengo ebazpenen berri ematea, alkatetzarenak eta zinegotzi ordezkarienak, 1220 zenbakitik, 1720 zenbakira biak barne eta tokiko gobernu batzordearenak. Hauen inguruan, zerbait, konforme. Hirugarren puntua, 1511 alkatetzaren dekretuaren berri ematea da, Eneko de la Jimenezen ogasun eta garapen ekonomikoko zinegotziaren eskuordetzaren aldaketa. Honen inguruan, zerbait esateko. Laugarrena berri ematekoa da, kontu hartzailearen 2024 urteko finantza kontrolerako plana. Zerbait azalpenen bat? Ez. Berri ematea da, barkatu, berri ematea da, bai. Konforme. Honen inguruan zerbait norbaitek? Ez, bale. Bosgarrena bai, proposamena da. 2024an produktibitate osagarria ordaintzeko irizpideak onartzea. Zein? Dena den, bueno. Zergatik ez dago mikrofonorik? Iristen da hori? Bai, ez? Begoña, iristen baldin bada? Antonio? Espera, es este. Vale. Bueno, arazo teknikoa konponduta, 5. puntuan gaude, eta proposamena da 2024an produktibitate osagarria ordaintzeko irizpideak onartzea. Orain bai, aurrera, Begoña. Negoziazio mahai orokorraren 2023ko martxoaren 30ko bileran, 2 urteko negoziazio prozesuaren ondoren, gobernu taldeak eta LAB sindikatuak akordio bat lortu zuten Errenteriako udaleko langileen lan baldintzak arautzen dituen akordioari dagokionez. Akordio hori indarrean jarri zen 2023ko apirilaren 25ean, tokiko gobernu batzordeak onartu ondoren, eta 2025ko abenduaren 31 arte iraungo du. Lan baldintzak arautzen dituen akordio horretan, aurrerantzean udalitz 2023-25, 2023ko eta 2024ko ekitaldietan udalangile produktibitate osagarri bat ordaintzea adostu zuten alderdiek. Produktibitate osagarria, funtzio publikoaren legeriak araututako ordainsari kontzeptua da eta enplegatu publikoek jaso ditzaketen ordainsari osagarrien artean dago. Produktibitate osagarriaren ordainketak hurrengo baldintzak bete behar ditu. Batetik, erakundeak ordainketa egin nahi izatea, aurrekontuan zenbateko osoa esleitzeko erabaki hartuta, eta bestetik banaka esleitzeko irizpideak. Azken horiek, negoziazio mahai orokorrean negoziatu beharko dira eta ondoren udal batzarrak onartu beharko ditu. Errenteriako udalaren 2024ko aurrekontu orokorrean, 2024an udalangileen produktibitate osagarria bideratutako gastu aurrekontuko aplikazio aurreikusi zen 520.000 eurokoa. Aldi berean, Gizabaldietako departamentutik 2024 urtean errendimendu bereziagatiko produktibitate osagarriaren esleipena zehaztuko duten irizpideak izeneko dokumentua prestatu da. Bertan, udalangile bakoitzaren helburuen betetze maila eta erantzukizun mailaren neurtuko dituzten faktoreak jasotzen dira. Kasu bakoitzari dagokion produktibitate osagarriaren kalkulu ekonomikoa egin ahal izateko. 2024ko irizpideak gizabaliabideen ordezkariak langileen ordezkariekin 2024ko ekainaren 12an izandako hileroko bileran aztertu dira. 2023 urterako aurrekontu orokorrei buruzko legeak 2024 urtean luzatua dagoena, aukera ematen du administrazio publikoetako langileei produktibitate osagarria ordaintzeko. Gizabaliabideetako arduradunak gai honen inguruan txostena idatzi du. Udal kontu hartzaileak fiskalizazio txostena eman du. Ikusirik Gizabaliabideetako zinegotzi delegatuak egindako erabaki proposamena eta antolaketa batzordeak emandako aldeko irizpena,
Udalbatzarrari ondorengo erabaki hartzea proposatzen zaio. Lehenengoa, 520.000 euroko gehieneko zenbateko globala zehaztea udal honetan 2024ko urtarrilaren 1 eta abenduaren 31 bitartean zerbitzuak ematen ari diren udal langilei produktibitate osagarri bat ordaintzeko. Hala ere, behin betiko zenbatekoaren xedapena udaleko alkateak finkatuko du udal langileen lan baldintzak arautzen dituen akordioaren udalitz 2023-2025, 86. artikuluan xedatutakoaren arabera. Bigarrena, 2024 ekitaldiko produktibitate osagarria banaka ezartzeko irizpideak onartzea. Hirugarrena, honako akordioak Gipuzkoako aldizkari ofizialan argitaratzea. Eta laugarrena, akordio honen berri ematea Errenteria Musikal Udal Erakunde Autonomoari egoki iritziz gero haren gobernu organoak hartu beharreko erabakiak har ditzan. Konforme. Eskerrik asko Begoña, ez dakit honen inguruan bozeramaileren batek zerbait esan nahi duen. Gainontzean bozkatzera pasatuko gara, aldeko bozkak, 11 aldeko bozkak, kontrako bozkak, abstentzioak, 10 abstentzio, onartuta geratzen da 5. puntua eta 6. eragoaz itxitako ekitaldietako saldoen zuzenketa. Kontuan hartuta abenduaren 31an kobratzeko geratzen diren eskubideak udal diruzaintzaren esku geratzen direla eta haien aldaketa edo zuzenketa bai gehitzeko zein gutxitzeko akats edo hutsegiteengatik izango dela posible soilik, 2022ko fidantza kontrolerako urteko planak jasotzen zuen kobratzeko dauden 2021 ekitaldiko eta aurrekoetako eskubideak aztertzea, kobratzea, bilatzen duten jarduketak gauza daitezen edo bestela bildu ezin direnak araz daitezen. Garbiketa lan honen ondorioz, Udalbatzarrak 2023an zehar maiatzeko 24ko eta azaroko 29ko saioetan itxitako ekitaldietan kobratzeko zeuden saldoen zuzenketa bana onartu zuen. 3. kapitulukoak bereziki, udalaren zein Errenteria Musikal Udal Erakunde Autonomoaren kontabilitatean. Oraindik errebisatzeko geratu ziren 4., 5., 6. eta 7. kapituluetako zenbait saldo. Ekitaldi itxitako saldoen aldaketaren onarpena Udalbatzarren eskumena da. Kontu hartzaileak txostena eman du gehitzeko edo txikitzeko zuzendu beharreko gainontzeko kobratzeko dauden eskubideen xehetasunarekin, itxitako sarrera aurrekontuetako 4., 5., 6. eta 7. kapituluei dagokionez. Ikusirik ogasuneko delegatuak egindako erabaki proposamena eta antolaketa batzordeak emandako irizpena, Udalbatzarriri ondorengo erabaki hartzea proposatzen zaio. Lehenengoa, onartzea udal kontabilitateko itxitako ekitaldietako kobratzeko dauden saldoak zuzentzea guztira 196.657,22 euroan txikituz espedientean jasotako urtekako laburpenarekin. Eta bigarrena, onartzea udal kontabilitateko itxitako ekitaldietako kobratzeko dauden saldoak zuzentzea guztira 1.853,50 euroan gehituz espedientean jasotako urtekako laburpenarekin. Eskerrik asko Begoña, honen inguruan alderdiren batek zerbait esateko, bozkatzera pasatuko gara, aldeko bozkak, 14 aldeko bozka, kontrako bozkak, abstentzioak, 7 abstentzio, onartuta geratzen da. 7. puntua ere proposamena da, Basanoaga 8ko udaljabetzako lokalaren edukitza berreskuratzea. Errenteriako udala Basanoaga kaleko 8 zenbakien dagoen lokalaren jabea da. 1993ko urtarrilaren 19ko salerosketa eskrituran oinarrituta. 2024ko maiatzaren 23an Basanoaga kaleko 8 zenbakian dagoen udal lokala egokitzeko lanak egitera joan zirenean lokalaren barruan jendea zegoela ikusi zuten. Egibidetan jasotako argazkietan oinarrituta lokalaren barrura sartu ahal izateko ate nagusia bortxatu dute atearen markoaren estalduraren zati bat hautsiz. Okupatzaileek 3 aste inguru igaro dituzte lokalean udalaren baimenik gabe. Udaltzaingoak identifikatu ditu lokal horretako okupatzaileak. Ikusirik kontratazio eta ondareko aholkulari juridikoaren txosten juridikoa, ikusirik kontratazio eta ondareko delegatuak egindako erabaki proposamena eta antolaketa batzordeak emandako irizpena, Udalbatzarrei ondorengo erabaki hartzea proposatzen zaio. 1. Hastea, Basanoaga kaldeko 8an dagoen lokala ofiziz berreskuratzeko prozedura horretarako gaitzen duen titulurik ez dagoela eta bertan dauden okupatzaileak baimenik ez dutela egiaztatzen duen dokumentazioa dagoelako. 2. Entzunaldi tramite ematea 15 egun naturaleko epean lokal hori okupatzen ari diren pertsonei egokitzat jotzen dituzten alegazioak egin ditzaten eta beharrezkotzat jotzen badute dokumentu berriak aurkez ditzaten.
Hirugarren, alkateari ahalmena ematea bidezko diren jarduketak egin ondoren, Basanoaga kaleko 8an dagoen lokala utziarazteko eta espediente honetan udal ondasuna berreskuratzeko beharrezko diren gainerako ekintzak ebazteko. Eta laugarren, erabaki hau jakinaraztea lokal hori okupatzen ari direnei eta gizarte zerbitzuetako udaltzaingoko udal zerbitzuei. Eskerrik asko Begoña, honen inguruan, iruzkinik edo konforme, bozkatu egingo dugu, aldeko bozkak, 15 aldeko bozka, kontrako bozkak, abstentzioak, 6 abstentzio, onartuta geratzen da. Eta 8. puntua herritarren mozioa da. Eskola eta institutuetan bat motako diabetes mellitusa duten aurrei laguntzeko trebatutako langileak jartzeari buruzkoa. Pentsatzen dut mozioa aurkeztu zuen pertsonak zaudetela hemen, eta behar bada mozioa zuek aurkeztu nahiko duzue. Eta hala baldin bada eskatu behar dizuet mikrofonora hurbiltzeko, eta zuen, aurkezpena egin, zuen buruarena eta aurrera. Martxan da, entzuten da ongi? Martxan da, bai, aurrera. Ni Iñaki Arzuaga naiz, eta Indultze Gerreoko partaietako bat. Eta, lehenik eta behin, eskerrak eman dizkizuegu, gaurko horren gontan, mozio hau aurkezteko aukera eman diguzuelako. Nik lehituko dut, zuek euskara itzulitakoa da, 3 orri luze dire, osake pazientzia. Lasai, badaukagu denbora. Eskola eta institutuetan bat motako diabetesa mellitusa DMT bat duten aurrei laguntzeko trebatutako langileak jartzeko mozioa. Bat motako diabetesa gaixotasun autoimmune larri eta kronikoa da, eta odoleko glukosa maila handitzea dakar. Immunitatearen nahasmendu baten eraginez, gorputzak bere suntsitu egiten ditu pankreako beta zelulak, bai. Alegia, intsulina fabrikatzen espezializatuta dauden zelulak. Intsulinaren eginkizuna da odoleko glukosa zeluletara pasatzen uztea. Eta halaxe sortzen da bizitzeko ezinbertzeko dugun energia. Bizitzeko denok behar dugu intsulina. Hau da, guztiok gara intsulina mendeko. Baina DMT bat duten aurrek, nerabeek, gazteek eta aurrerago helduek, intsulina injektatu beharra dute biziko badira. Horixe dute tratamendu bakarra. Gaixotasun horrek eragin latza du. Estresa, ziurgabetasuna eta egokitu beharra dakarkie. Ez aurrei bakarrik, baita haien gurasoei, senideei eta hezkuntza zein gizarte inguruneari ere. Umetan, nerabeetan eta gaztetan agertu ohi da gaixotasuna. Eta bat-batean agertzen da, izan ere ezin da prebenitu. Zerk sortua den ere ez baitakigu. Pankrea intsulina ekoizteko ahalmena galtzen doa, pixkanaka baina bizkor. Gainera, tratamendu egokia jartzen ezpada, egoera okerrera egin dezake azkar batean. Diagnostikoa jaso bezain laster, intsulina injektatzen hasi behar dute egunean hainbat aldiz. 310 miligramotik behera egoteari hipoglusemia erraten zaio. Odolean azukre maila jaitsi izanaren ondorioa da. Eta azkar ibili beharra dago, bertzela, jaisten jarraitzen badu, etor daiteke konortea galtzea, koma diabetikoa eta baita heriotza ere. Aldiz, 180 milimetrotik gora egoteak hiperglusemia du izena. Eta komplikazioak eragin ditzake epe luzera. Bata zein bertzea egoera larriak dira. Eta beraz, beti 330 eta 180 milimetroko tarte horren barruan daudela zaindu behar horrek, erran nahi du etengabe egon behar dutela erne eta glukosa maila kontrolatzen. Gaur egun eskura dugu glukosa etengabe monitorazatuz egiten den kontrola. Glusemia sentsoreek aukera ematen digute glukosa maila kudeatzeko eta tarte egokiari eusteko. Tratamentua hauxe da, intsulina injektatzea zerbait jaten duten bakoitzean edo maila altuegia jaisteko, eta bertzetik, karbonohidrateak ematea maila igo beharrean gaudenean. Ez da erraza hori kudeatzea. Kontuan hartu beharreko faktore asko sartzen baitira jokoan, eta ondorioz, ez dute intsulina pauta finkorik. Arrazoi askoren arabera aldatzen da. Ariketa fisikoa, emozioak,
jakitako gantz eta proteinak gaixotasunen bat izatea. Haurrek eta nerabeek txikitatik ikasten dute beren burua nola kudeatu. Aiesek egiten dituzte kontrol kapilarrak, odol tanta eta glukometroa. Baina gurasoak lagunduta beti. Zenbait egoeretan ez baitira bakarrik moldatzen. Eskolan hutsune handia dugu haien segurtasunari begira. Familiak irakasleen borondate onaren mende gaude egoera nola kudeatu ikasteko. Ez baitute diabetesari buruzko prestakuntzarik. Txangoetan, irteeretan eta are gehiago udalekuetan DBT bat duten aurrak joateko eragozpena jartzen dituzte eskola eta instituto askok. Eta hori erabateko bidegakaria da eta diskriminazioa gure seme-alabentzat. AGD, Gipuzkoako Diabetese Elkarteak, horretarako prestatutako laguntzaileen zerrenda bat jartzen du eskolen eskura, baino ez daude beti libre. Desgaitasuna duten pertsonei eskubidei buruzko Nazio Batuen nazioarteko konbentzioaren adierazpenak aitortzen du desgaitasuna duten pertsonek hezkuntzarako eskubidea dutela. Eta estatuak behartzen ditu hezkuntza sistema inklusiboa bermatzera maila guztietan. Bai eta zentzuzko egokitzapenak egitea ere, banakako premiaren arabera. Berez, bat motako diabetesa ez da desgaitasuntzat hartzen, baina oso konplexua da hura kudeatzea. Faktore asko baitaude artean. Eta hortaz, haurrak zenbat urte dituen, noiztik duen gaixotasuna eta noraino den autonomoa horren guztiaren baitan izango da gai bere kabuz moldatzeko edo ez. 1978ko Espainiako Konstituzioaren 14. artikuluak legearen aurrean tratu berdintasuna aitortzen digu. Eta 27.2 artikuluak dio hezkuntzaren helburua izanen dela pertsonen nortasuna osotara garatzea, bizikidetzaren printzipio demokratikoen errespetuan eta oinarrizko eskubide eta askatasunaren errespetuan. Gure autonomi estatuak 9. artikuluan Espainiako Konstituziora jotzen du, eta adingabeei zenbait oinarrizko eskubidea aitortzen dizkie, tratu berdintasuna, inolako diskriminaziorik gabe, eta kalitatezko hezkuntza izateko eta eskuratzeko eskubidea. Euskal Eskola Publikoari buruzko otsailaren 19ko 1/1993 legearen arabera, ikastetxeak euskal gizartearen zerbitzura daude, eta desberdintasunaren berdintzaile eta aniztasunaren integratzaile dira. 3. artikulua. Hezkuntza inklusiboaren abiapuntua da ikastetxeek ikasle guztien hezkuntza premiei erantzuteko moduan egon behar dutela. Eta ikasle guztiek izan behar dutela eskolako jarduera guztietan parte hartzeko aukera. Haur eta nerabeek eskubidea dute, eragiten dieten erabakietan, beren interesak lehentasuna izan dezan. Hala aitortzen dute, bai haurren eta nerabeen eskubide eta aukeren 14/2010 legeak, eta baita adingabeen babes juridikoari buruzko urtarrilaren 15ko 1/1996 lege organikoak ere. Oro bat, aitortzen diete interes hori zertan datzan zehazterakoan, entzunak izateko eskubidea eta haien iritzia kontuan hartzekoa. Kasu honetan, berariazko laguntza behar dute ikasleek, duten gaixotasunagatik. Hau da, bat motako diabetes mellitusa. Abenduaren 29ko 3/2020 lege organikoak, LOMLE, ezartzen duenan arabera, hezkuntza administrazioek behar diren neurriak hartzen direla zainduko dute. Aukera berdintasuna, jaiotza, sexu, arraza edota etnia jatorri, desgaitasun, adin, gaixotasun, erlijio edo sinesmen, sexu orientazio edo genero identitate edo bertze edozein kondizio edo zirkustantzia personal edo sozialetan oinarritatako diskriminaziorik eza eta desgaitasuna duten pertsonen irisgarritasun unibertsala ziurtatzeko. Era berean, tratu berdintasuna eta diskriminaziorik eza lortzeko uztailaren 12ko 15/2022 lege integralaren xedea da tratu berdintasuna eta zuzeneko eta zeharkako diskriminaziorik eza bermatzea eta sustatzea, sektore publikoan eta pribatuan.
Halaber, ikastetxeetan eskolako erizainaren figura ezartzea aldarrikatzen dugu. Izan ere, bat motako diabetesak zainketa zuzena, jarraitua eta iraunkorra eskatzen du gaixotasuna ondo kontrolatzeko. Etorkizunean, konplikaziorik ez izateko, bai eta aurrek bizimodu normala izan dezaten ere, gainerako ikaskideek bezalaxe. Pertsona kualifikatuek eta osasun arloko profesionalek tratatu behar dute bat motako diabetesa. Eta irakaskuntzan diharduten irakasleek ez dute inolako erantzukizunik izan behar diabetesa dela eta. Izan ere, derrigorrezko hezkuntzan familiak bat ezin gara egon irakasleen borondatearen mende. Ozta moldatzen baitira egin diren murrizketekin ikasgeletan behar diren baliabideak garatzeko. 2. Ezin dugu eta ez dugu zertan apartekorik ordaindu diabetes bat trebakuntza duen norbait kontratatzeko, laguntza eman diezaien. 3. Ez gara gu ibili behar gure seme-alabak txangoetara osotasun fisikoa bermatuta joateko moduaren bila. 4. Ez dugu estu eta larri egon behar irteeraren azken egunera arte begiralerek ba ote duten jakiteko. Txangoak, irteerak eta udalekuak ikasturte osorako aurrekus daitezke. Eta 5. Ez dugu zertan estu eta larri ibili, ez ikasleek, ez gurasoek, ez da irakasleek ere, ez dugulako osotasun fisikoa bermatuko duen persona kualifikaturik, patologia horrek hala eskatu arren. Horregatik guztiagatik, familiek hauxe eskatzen diegu Errenderiako udaleari mozio honen bidez. 1. Eskatzea botere politikoei, publikoei, kasu honetan Eusko Jaurlaritzari eta zehazki hezkuntza sailari eta osasun sailari, jar ditzala giza baliabideak, baliabide ekonomikoak eta baliabide teknikoak Euskal Autonomia Erkidegoko ikastetxe eta instituto publikoetan eta hartara izan dadila Espainiako eremuan erreferente DMT bat duten aurren familien arreta eman eta laguntzeagatik. Eta 2, jakinaraztea Eusko Jaurlaritzari zehazki hezkuntza sailari eta osasun sailari, bai eta Eusko Legebiltzarrari ere. Eskerrik asko, Iñaki. Arratsaldeon, yo soy Ana, tengo un niño con diabetes tipo 1 desde los 7 años, ahora tiene 10, y pertenezco también a Mi Dulce Guerrero. Entonces, en primer lugar, quiero daros las gracias por permitirnos presentar esta moción aquí en este ayuntamiento. Ana Esgueva. Cuando un hijo es diagnosticado con una enfermedad tipificada como grave y crónica, como es la diabetes tipo 1, diabetes infantil, como es el caso de Iker, mi hijo, y de Lucía, la hija de Garbiñe, tu vida deja de ser la que era antes. Y como siempre suelo decir a las familias, nos roba parte de nuestras vidas. La gestión no es nada fácil, como bien hemos explicado en multitud de ocasiones. Los padres intentamos hacer la vida lo más parecida a la que tenían antes, en su entorno familiar, en la ikastola, en sus actividades extraescolares, amigos y cualquier otra cosa que hacía antes de portar una mochila que pesa demasiado, que es la diabetes. Una vez nos dan el alta, llegamos a casa y llega la hora de volver a la ikastola. Te encuentras con unos docentes a los que les tienes que explicar en qué consiste esto y, sin quererlo, les estás haciendo responsable de una enfermedad grave que no tienen ni por qué hacerlo ni están cualificados para ello, lo cual me parece terriblemente irresponsable por parte del Departamento de Educación y de Salud. Y quiero volver a reiterarme, estamos hablando de una patología grave y crónica en la que en cualquier momento podría depender su vida si no es tratada como requiere. Después del debut de Iker, me encontré en el despacho de dirección de la ikastola con la directora y su tutora. He de decir que ellas en todo momento pusieron de su parte para que Iker volviera cuanto antes. Allí les entregué unos folios que me habían entregado las enfermeras diabetológicas, en donde explicaba en qué consistía esta patología.
pero iba a dejar a un niño de 7 años, que era mi hijo, en la ikastola en donde no tenían formación ninguna sobre ella, más la que les había explicado yo. Ante esta situación, me informé de dónde podría buscar una solución a esto. Me puse en contacto con el Colegio de Enfermería, con el Sindicato de Enfermeros, con la Asociación de Diabéticos de Guipúzcoa, y no habían podido hacer nada. Sin embargo, descubrí que en la Comunidad de Madrid tienen marcado por ley que un niño con diabetes tipo 1 debe tener una enfermera escolar en su colegio. Es más, les puedo decir que me puse en contacto con alguna de ellas. Y efectivamente es así, existe esta figura. Después de informarme de todo esto, me dije, estamos hablando de niños con una patología grave. Por tanto, me pregunté, ¿quién puede darme respuesta a esto? Decidí solicitar a la consejera de Salud, tanto al Departamento de Educación como al de Salud, a la consejera de Salud. A los 7 meses me contestó. Me hizo pensar que no sabía de qué estábamos hablando, ya que su respuesta fue que lo cubría atención primaria. Tuve que contestarle y decirle que la enfermera de atención primaria creo que no llegaría a solucionar una hipoglucemia severa y el desenlace podría ser fatal para la vida de Iker. Del consejero de Educación no he obtenido respuesta todavía. Yo tuve que dejar de trabajar para cuidar a Iker. Si tengo que estar en la puerta de la ikastola, el tiempo que sea estoy. Pero en las horas que pierde Iker, cuando se le rompe un sensor, la cánula se ha obstruido, o llegamos a la puerta de la ikastola y está en bajada. ¿Qué hacemos? Pues esperamos para que no entre así y se tenga que ocupar su andereño. Y os puedo asegurar que es la mejor andereño que le podía tocar. Pero repito, no es su responsabilidad ni está cualificada para ello. Os informo que en Rentería hay 8 niños con esta patología. Sabemos que hay 2 niñas de 13 años en distintas gelas en Orereta y Castola, con diabetes tipo 1. Asimismo, sabemos que en el mes de mayo han debutado 9 niños con esta patología en Guipúzcoa, exceptuando la zona del Goyer, cuando debutan aproximadamente 13 o 14 por año. En lo que va de año llevamos 11 ya. Con todo esto que os estoy exponiendo, decidí formar Mi Dulce Guerrero, donde, como sabéis, uno de nuestros objetivos es que nuestros hijos estén seguros en las ikastolas y colegios y que puedan realizar cualquier actividad escolar, como las excursiones de un día o de varios días. Queremos que nuestros hijos no sean discriminados, así lo ampara la ley. Queremos que haya una norma implícita sobre este asunto, que haya voluntarios en la Asociación de Diabéticos de Guipúzcoa o no, nuestros hijos puedan ir con sus compañeros sin correr riesgo alguno. Bastante tienen que vivir con esta patología como para que sean excluidos de poder hacer lo que hacen sus compañeros. Y tampoco creo que sea justo oponernos a que los demás niños vayan de excursión, porque podríamos solicitar que si nuestros hijos no van, no va nadie. Nosotras podemos llegar hasta aquí. Ustedes son los que pueden dar forma a los derechos de estos niños y niñas, para que puedan desarrollar una vida segura e igual a la de otros niños que no tienen diabetes tipo 1. Como asociación y como madres de niños con esta patología, queremos que ningún padre ni madre tengan que pasar por donde hemos pasado nosotras. Os puedo asegurar que no es nada agradable el sentirte desamparada en estas circunstancias. Quiero mencionar a esos profesores y profesoras que normalmente siempre tienen la buena voluntad para cuidar a nuestros hijos. Y quiero recordarles que aparte de nuestros hijos hay otros 20 y tantos más en las gelas. Ellos también se encuentran desamparados. Y por último, y ya no me extiendo más, y con esto termino, quiero que reflexionen sobre esto. Profesor, profesora, persona que tiene por oficio enseñar una ciencia, un arte, una técnica, etc. Enfermera escolar, persona profesional sanitario con conocimientos y habilidades en salud, con capacidad para dar respuesta y acompañar en el entorno social donde está ubicada la ikastola o escuela. Mila esker. Eskerrik asko zuei.
Eskerrik asko Iñaki eta Ana, bioi, por exponernos los motivos de la moción y también la experiencia en primera persona de lo que es tener un niño con esa patología. Eta orain egiten dugun modura hitza emango diet alderdiei, alderdi bakoitzak adieraz dezan mozioarekiko bere iritzia edo posizionamendua, eta alderdi popularra hasiko da. Buenas tardes a todos. Como portavoz del grupo, ¿se me oye bien? Que últimamente no se oye. Del Grupo Municipal PP de Rentería, me dirijo a ustedes hoy para expresar nuestro firme apoyo a la moción presentada por esta asociación que aboga por la incorporación en las escuelas e institutos de personal formado para el acompañamiento de niños y niñas con diabetes mellitus tipo 1. En nombre del Grupo Municipal PP de Rentería, manifestamos nuestro apoyo incondicional a esta moción. Creemos firmemente que implementar estas medidas no solo garantizará la seguridad y bienestar de los niños con diabetes de mellitus tipo 1, sino que también promoverá una educación verdaderamente inclusiva, donde todos los niños tengan las mismas oportunidades de participar y aprender. Agradezco a la asociación Mi Dulce Guerrero y a todas las familias que están luchando por esta causa. Su dedicación y esfuerzo son un ejemplo para todos nosotros. Confío que este Pleno tomará la decisión correcta y votará a favor de esta moción, asegurando así un futuro más justo y seguro para nuestros niños. Muchas gracias. Eskerrik asko, Antonio, Elkarrekin Podemosen txanda da. Kaixo, arratsaldeon, eta eskerrik asko etortzagatik eta eskerrik asko ere isladatzeko edo jakinarazteko zenolako egoeratan bizi zareten. Ze normalean egoera horiek pasatzen direla pixkat izkututa. Desde Elkarrekin Podemos mostramos nuestro apoyo a las peticiones de la asociación Mi Pequeño Guerrero. Estas demandas, como bien señaláis, redundan en el bienestar de los menores con diabetes tipo 1. Pero también estas demandas redundarían positivamente en el bienestar del alumnado que padezca algún tipo de enfermedad crónica o que pueda necesitar de la atención de personal sanitario. Según el Observatorio de Enfermería Escolar del Consejo General de Enfermería, el 25% de los y las menores del Estado que acuden a un centro escolar padece una enfermedad crónica. Y tanto este Consejo como el Sindicato de Asistentes Técnicos Sanitarios de España defienden la presencia de una enfermera o enfermero del Servicio Público de Salud de Atención Primaria. En este sentido, los y las profesionales del ámbito demandan el desarrollo progresivo de esta figura, analizando la realidad a nivel escolar para poder dar respuesta a varios niveles, desde la salud esencial hasta la promoción de hábitos saludables, pasando por el cuidado del alumnado con enfermedades crónicas y urgencias, etc. En cuanto a nuestro territorio, con datos de finales de 2023, contamos con 18 enfermeras escolares en los centros públicos, es decir, una por cada 21.100 alumnos y alumnas vascas, y en el resto del Estado hay una enfermera por cada 6.685 alumnos y alumnas. El mejor ratio, como comentabas, Ana, es el de Madrid, con una enfermera por cada 1.247 alumnos y alumnas en centros públicos, concertados y de educación especial. Desde el Elkarrekin Podemos apoyamos una intervención integral en las etapas educativas de nuestros y nuestras menores en el ámbito escolar, donde trabajen coordinadamente profesionales en equipos multidisciplinares para atender con calidad al alumnado y a sus familias. Porque aunque se establecen unos ratios, sabemos que cada menor necesita de un cuidado y atención personalizada, más si estos menores viven en determinadas situaciones de diversidad o enfermedad. Tal y como decía Ana e Iñaki, son necesarios recursos humanos, económicos y técnicos, y es necesaria una reflexión y un planteamiento de estas atenciones, un replanteamiento. Estas atenciones que son necesarias a la diversidad en los centros escolares. Quizá ahora haya una oportunidad de abordar este tema y otros, e instamos a la nueva consejera de Educación, Begoña Pedrosa, y al consejero de Sanidad, Alberto Martínez Ruiz, y a sus equipos, que estén atentos y atentas a estas múltiples realidades para ir planteando caminos junto a familias, entidades, asociaciones que trabajan por una inclusión real. Como comentábamos al principio, apoyamos esta moción y os agradecemos el haberla traído a nuestro municipio y al Pleno. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Yolanda, alderdi jeltzalearen txanda. Eskerrik asko, arratsaldeon guztioi. Guk adieraztea, mozio honetan eskatzen dena ez dagoela gure esku, ez dela udal eskumena baliabideak martxan jartzea, hori gobernuari dagokiola, jaurlaritzari dagokiola,
Beraz, beraiek kudeatu beharko dute, beraien baliabideen baitan, aztertu inberko dute, ze nolako baliabide eskaini daitezken edo eskaintzerik dagoen. Eta bai gustatuko litzaidake azpimarratzea, eskolak testu inguru hezkuntza komunitate osoaren ongizatea eta ikasle guztien ahalmenak ahalik eta gehien garatzea bermatu behar duela. Nik uste horrekin danak ados gaudela, ezta? Eta hori lortzeko behar diren bitartekoak eskaini beharko ditula. Orduan, hezkuntza komunitatea osatzen duten pertsona guztien beharrak eta inguru beharrak kontuan hartu behar direla eta balio ematen dieten ikaskuntza elementu gisa baloratu beharko dira. Elementu horiek ikasleen gaitasunak garatzen laguntzen dute, bai izaera akademikokoak, baina baita bizikidetzakoak, emozionalak, afektiboak eta abar. Gaixotasun kroniko bat duten adingabearentzat, eskolaren eginkizuna erabakigarria da, hura gizarteratzen laguntzeko. Eskola bere bizitzaren parte bat delako eta ezinbestekoa delako garapen harmoniarako. Kontuan izan behar da ikastetxeek honako hauek egin behar dituztela legeak horrela diolako. Ikastetxeko ikasle guztien beharren aniztasunari erantzun egokia eman behar dion hezkuntza proiektua bermatu behar dute, diabetesa duten ikasleena barne. Eta irakasleek eta ikaskidek egoera berrira egokitu beharko dute, diabetesa duen adingabeari edo beste gaixotasun bat duen adingabeari benetako laguntza eman alizateko eta haren eskolatzea normalizatzeko. Eta ikastetxek hainbat egin beharko dituzte, aurreikus daitezkeen eta aurreikus ezin daitezkeen egoeretako protokoloak landu, eta arlo horretan trebatutako erreferentziazko pertsona bat hautatzea ere bai. Beraz, gure esku dagoena egin dezakegu, mozioa babestuko dugu, Jaurlaritzari dagokio honi bide ematea eta berak dauzkan baliabideak aztertu beharko ditu eta erantzuna eman ahal izateko beharrezkoak diren neurriak hartu beharko ditu. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Eli, Alderdi Sozialistaren txanda da. Eskerrik asko, arratsaldeon. Agradeceros, quería intervenir simplemente para agradeceros que hayáis traído esta moción, no solo por traernos vuestra situación, lo que vivís en vuestro día a día, sino porque también es importante que estas realidades lleguen también a los ayuntamientos, más allá de que nos traéis una moción que tiene un mensaje muy concreto enfocado al gobierno vasco, a que desde los ayuntamientos o desde los plenos hagamos presión de alguna manera para intentar conseguir que haya más recursos humanos, económicos y técnicos en escuelas e institutos para cubrir las necesidades de los adolescentes, niños y adolescentes con diabetes tipo 1. Yo creo que es importante también que, además de eso, decir que estamos totalmente de acuerdo con las peticiones y que por tanto vamos a votar a favor de la moción, pero que es importante también que estas realidades lleguen al resto de instituciones, porque no solo es importante el tema de los institutos y de las escuelas, pero también creo que es importante para nosotros como ayuntamiento que hagamos una reflexión también alrededor de los servicios y programas propios que tenemos como ayuntamiento, si estos servicios son accesibles, si tenemos los suficientes recursos, si tenemos bien integradas también las realidades de estos niños, niñas y adolescentes con diabetes tipo 1. Y bueno, pues esto también va a servir. Yo os quería agradecer también por eso, ¿no? Porque bueno, saldrá de aquí una moción favorable para intentar hacer fuerza para conseguir estos objetivos, pero también que sepáis que sirve también para que nosotros conozcamos esta realidad y dentro de los programas y servicios que tenemos en el ayuntamiento, pues también podamos tener también estas realidades en cuenta. Así que nada, dicho esto, agradeceros y, como he dicho antes, votaremos a favor de la moción. Eskerrik asko, Isak. Euskal Herria Bilduren bozeramaileari emango diotit. Arratsaldeon, nik mozioarekin sartu horretikan nahi diet pixka bat anak egin ditun azkeneko hitzen nahi diet heldu, ez? De alguna manera quiero un poco empezar por el final de vuestra intervención, más que por la propia moción, ¿no? Y ha habido un momento dado que habéis comentado, y eso es palabras textuales, mochila que pesa demasiado. He hecho referencia a que pesa también a los críos y a las crías, pero a vosotros y a vosotras no me cabe la menor duda que el peso también es muy importante. Y desde ese punto de vista, lo que no cabe otra cosa que es empatizar con todos y con todas vosotras. Y luego, por otro lado, el otro día también, cuando estuvimos reunidos, una cosa que
lo comenté, ¿no? Y hoy también en la intervención que habéis hecho es cuando habláis de debut. O sea, me genera sensaciones contrapuestas. O sea, ¿no? Debut parece que se asocia con algo, bueno, ¿no? Positivo, y en este caso, pues la noticia pues tiene su carga de profundidad cuando la recibís. Pero bueno, no sé si es una cuestión de actitud el hecho de llamarle debut, pero bueno, os lo comenté el otro día y no quería dejar de pasar también de hacer el comentario. Dicho lo cual, hasiko naiz pixka bat ja mozioari buruz, pixka bat gure irakurketa edo gure iritzia, ez? Lehenik eta behin, eskerrak eman nahi dizkiogu Midulce Guerrero elkarteari, ez bakarrik gaur osoko bilkurara honetara zuen eta beste familia askoren errealitatearen berri ematen digun mozio bat ekartzeagatik. Baizik eta bat motako diabetesa duten aurren bizitzak ikusarazteko eta duintzeko egindako lan guztiagatik. Ahotsa jartzen diezue diagnostiko ezusteko konplikatu, justuen komentatu duguna, baten ondoren egunekoari aurre egiten ikasi behar izan duten pertsona askori, eta hori gutxi balitz, administrazio zurrunegia topatu duzue, behar den presarekin erantzuten ez duena, eta hor sentitzen gara interpelatuak. Uste dut oso ondo jasotzen duzuela mozioan. Aurrei buruz ari gara, adingabeen interes gorenez ari gara, tratu berdintasuna bermatzeaz ari gara, eta hezkuntzaz ari gara, inklusioaz ari gara, hori dena mozioan esaten dezute, eta batez ere bizitzaz ari gara, bizitzaz ari zarete, bizitzaz ari gara. Horregatik, guztiagatik, bide horretan laguntzeko konpromisua helarazi nahi dizuegu. Badakigu mozio honekin ez dela hasten edo amaitzen. Bide horrek beste erakunde batzuetara eramango zaituzte ziurrenik, eta EH Bildutik babesa emango diogu gaur hemen mozio honi baiezkoa botoa emanaz. EH Bildutik defendatzen dugu Osakidetzak hezkuntza sailarekin eta ikastetxeekin koordinatutako zerbitzu komunitarioak izatea. Eta hori bat dator mozio honetan planteatzen duzuenarekin. Eta teorian Osakidetzak bere zerbitzu komunitarioaren bidez jada egiten aritu beharko lukeela. Ezinbestekoa da zerbitzu horiei indartzea, baliabide gehiago eta pertsonal gehiago ematea, eta egokitzea zuen seme-alaben eta adingabeen eskubideak bermatzeko dituzten formulak bilatzeko. Eta udaletik, aterabide horretan paper bat joka badezakegu, hor ere egongo gara. Besterik gabe, eta hasieran esan deten bezala, berriro ere, eskerrik asko gure talde guziaren izenean egiten duzun lan nekazien gainagatik. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Bernard. Talde desberdinen interbentzioak entzunda, ez dakit zerbait gehiago esan nahi duzuen, bozkatzera pasa baino lehen. Bueno, argi gelditu da, arran duzuenez, apoiatu behar duzuela mozioa, eta gure eskerrak eman, eta bai, ulertzen dugu, ez zaituzet ezagutzen izenez, eta bai, ez dakit nork errandun hau bertzia, bino, bai, guk badakigu, udaletxeak ez du bere eskumena, ez? Eusko Jaurlaritzan eskumena da, zentzu horretan, baina baita ere ulertzen dugu, hurbileko politika zaretela, ez? Udaletxekoak, bai errenderikoa eta bai edozein herritakoa, eta horregatik gatoz zuen gana, zuen babesa eskatzera, zuen laguntzaz, hemen lehendabizi empatizatzen alduenak errandu zuen bezala, hurbileko jendia da, ez? Eta horregatik ulertzen dugu, udaletxe ahalik eta gehienak gure mozio hau apoiatzea, egitze garrantzitsua dela, eta baita ere komentatu duzuen bezala, honek ez dio bakarrik onik egingo diabetes motako eritasuna duten aurrei, baizik eta eskolatara dijoazten aurre guziei. Pentsatu behar dugu, hezkuntza inbertsio bat dela. Inbertsioa, pertsona bat garatzeko bere osotasunean. Eta pertsona batek ezin badu garatu bere osotasunean, gerora ere ezingo du berea eman. Geroa
gizartean parte hartu eta hortikan ere hartzen dugu fruitua. Eta fruitu horren beharra dugu, baina hortarako hazia bota behar da. Eta orduan eskerrak eman, eta aber erosten dugun apoio bera abertze hainbat udaletxeetan. Oso ondo. Anak, nahi duzun, zerbait adierazi? Bai, eskerrik asko nire izenean ere, bai Iñaki eta bai Ana egin duzuen, zuen errealitatea pleno areto honetara hurbiltzeko egin duzuen ahalegina, asko eskertzen dizuegu. Gaia eztabaida honetara ekarri izana eta bereziki bat egiten dut zure azken alegatu horrekin, inklusioaren eta pertsona guztien garapen osoaren aldeko alegatu horrekin, osea hau esan da, mila esker, Miluze Guerreroko kideak, animo, eta orain bozkatu egingo dugu, bale? Eskerrik asko. Esandakoa, bozkatu egingo dugu, aldeko bozkak, aho batez onartzen da. Zorionak, eta animo, bidean, bai? Beste azkeneko puntua galdera eskariena da, ez dakit zerbait daukagun, konforme honekin plenoa amaitutzat emango dugu. Eskerrik asko.